Bai, hoixe? Arratsaldeon lagunak. Orain... Barkatu. Arratsaldeon lagunak. Orain, beste pauso bat. Hori da. Eta... Mesedez. Pauso txiki bat. Herri txiki batean. Bai, entzun. Entzun, da... bai. Herri txiki hori Lesaka da. Herri zarra eta polita. Herri zarra eta polita. Zu, non dago telefonoa? Hor, taberna horretan. Edo bestela plazan. Eta plaza non dago? Kale honetan, eskuinean. Eskarrik asko. Agur. Agur, bai. You? Egunon, telefonoa? Gela horretan. Ez, horrez dago, handago. Kaixo, ama. Zer modu zaude? Ni ere ondo. Bai. Lesakan nago. Bai. Bai. Bai, ama. Beno, ama. Gero arte. Musu bat. Agur. Zin bada? Utsi, utsi. Eskerrik asko. Eta orain zer? Pilota partidu bat? Ongi. Eta frontoia non dago? Hala, handago aguazila. Aizu? Frontoia non dago? Frontoia? Ezkerrean. Ongi, eskerrik asko. Kakazarra. Jendea dago frontoia. Lasai, lasai. Entzun! Gu Gipuzkoarra gara. Ze, partidu bat! Gipuzkoa eta Nafarroa.
dago falta? Hemen. Zuek ase. Zer modu zaude? Ina. Non? Hemen, buruan. Ba. Bota. Ba. Ordu bata da. Agur. Agur. Kogot? Eta ardoa? Hemen dago, motxila honetan. Mendizabal, 4-2-1-5-6-0. Mendoza, 2-7-2-6-2-1. Mercader, 4-2-6-2-2. Merino, 8-6-2-3-4-1. Dentista. Miña. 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 Gurpila. Gurpilak. Gurpil haundia. Gela. Gela haundia. Gela. Mai haundia. Mai txikia. Mai txuriak. Kupel haundia. Kupel txikia. Kupel txikiak. Sagardoa. Sagardoa? Ala. Ardoa. Sagardoa. Sagardoa. Ezkerra. Eskuina. Eskuina. Ezkerra. Bazterrean. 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 Buru haundia. Buru haundiak. Burua. Zenbat? Sei. Zenbat? 8 peseta. Zenbat? Sei urte.
pixka bat. Pixka bat. Zenbat? Pixka bat. Patxarana. Bai, pixka bat. Zenbat? Denak. Zenbat? Denak. Denak. Ez, bat falta da. Orain! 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 Lasai. Lasai, lasai. Lasai, lasai. Hartu krema. Bestela. Ez ireki, bestela. Kaixo, kaixo. Non? Hemen, edo bestela, hor. Hor. Etorri, etorri! Etorri! Etorri. Etorri. Bai? Hola, hartu telefonoa. Hartu. Hartu, hartu. Ah, sí? Amaitu. Ah, sí? Amaitu. Amaitu. Hasi. Kaixo, Arasi. Zer modu zaude? Ongi, eskerrik asko. Hemen nago, prest. Zu ere prest zaude? Orain eta hemen, magoa.